Bizketatik Gipuzkoan ometri. Bitxoan etxatut, berotu du gaur egunak, bero Ibaririnta azkaien pali sartzen da, ez? Batu goizko zortzite doi jarri eta egun polika da eta guzti bitza gara. Kolariak prespondimadea hasiko gara, nahi dutenean. Egur gainin harri eta nik iruratatzen gena zi. Zuzen, Bi, hiru! Bizkaita da, Zesuren aurre jotzen. Altxan.
Ana, sei hortik handi hartuko. Oso polita ditugu, eta jendea ire eskerra oso polita izan baitu. Bai duguna eta bai guztia etortzen. Bai, nahiko bero itezu, baina oso ondo zentura izan esan dugu eta nire txokea oso Bueno, Italia ongi, lana de bazao, polita. Nafarroko eliminatoriako lana da. Eta bihar haitu harrera, eliminatoria behar da. Eta lana dugu bera. Eta sensazio hona, aurkaria hotza marra da eta hor pixko nabaitu da.